Gaurkoan, hasieran aipatu den bezala, Mikel Bezunartearekin egoteko aukera dugu, kolaboratzailea dakizuen moduan, Iratxe Nafarroako kontsumitzaileen elkarteko ordezkaria. Arratsaldeon. Berdin. Zer moduz? Ongi. Ongi, primeran. hemen. Beno, konta iguzu, ze hor daukagu ere bono sozial delaguaren gaia ez, hor zer gertatzen da horrekin? Bueno, nik ez dakit guren ikusle jakinen dute, baina deno badugu argindarra etxan, jakina, argindarra duenak badu aukera kontratatzeko edo eskatzeko bono sozial delako hori. Bono sozial hori dago pensatua, baliabide gutxi duen jendeak diru bat aurrezteko bere argindarren fakturan. Deskontu handi xamarra dire, 1,8tik hasita 1,50eraino. KOF deskontuak izaten ditugu gure fakturatan. Hori beti diru sarreren arabera, eta horren azalduko dugun kontu batzuen arabera. Zer gertatzen da? Bono sozial aspalditik dagoela indarren, eta konpainia handiek derrigorrez bono sozial hori bere kontsumitzailei edo jendei eskaini behar diotela, ez da? Baldintzak bete ezkero. Eskubidea eskatzeko duen jende guztiak ez du eskatue. Orduan, ez du deskontuik. Norberak nahi duenak eskatu behar du bono sozial hori. Berez ez dizut aplikatzen. Eta duten horiek jakinen dute, ez dakit denek, baina jakinen dute araudi aldatu dutela, eta 2017ko urritik, alde batetik eskatzen diren baldintzak edo rekisitoak aldatu direla, eta gero deskontuak ere aldatu dituztela. Hori dena bizket azalduko duguna gaurkoan. Eta adibidez, hori nola aldatu dira? Zenbateko deskontua da orain eta ere baldintzak nola aldatu dira? Bueno, azteko, lehen bono sozial delakoa eskatzen alginon, gure etxe bizitza etzen etxe baten dako. Bigarren pisu baten dako. Utxik dagoen pisu baten dako ere. Orain nahi eta ez izan behar du gu bizi garen etxea. Gero ere, gehienezko potentzia kontratatzen alduguna bono sozial izateko 10 kilobatiotan zaztu dute. 10 kilobatio konsumitzele batek etxe normal batean 3 kakotx, 3 kakotx, 4 kakotx, 6 kakotx, 4 horren azpitik kontratatzen dugu potentzia, orduan hori ez da arazoa. Hemen funtsan, legeak erraten duena da, gure diru sarreran arabera izanen dugula eskubidea bono sozial delako hori eskatzeko. Orain arte, 3 kilobatioko potentzia, 3 kilobatiotik azpiko potentzia zuena kontratatzen zuen bono sozial. Hori kendu dute, hori ezabatu dute. Orain batek 2 kakotx bortzeko potentzia baduenak, ez dut deretxorik izanen bono sozial izateko, baldin eta bere diru sarrerak handizkoa baldin badira. Edo muga horiek gantitzen baldin badituzte. Orduan hori kendu dute. Zeinek eskatzen aldute? Etxe batan denok langabezian baldin badaude, orduan etxe horretan eskatzeko eskubidea izanen dute. Pentsio bat hartzen duenak, hori ere, eskatzen aldu, eta gero familia anitzak edo ume hauniz dituzten etxeetan eskatzen aldituzte. Badire diru muga batzuk, kasu honetan adibidez, eskatu ala izateko diru sarrerak
11.000 eurotik gorakoak ez dute izan behar, urtekoak. Eta diru sarrerak denak batuta, baldin badire bi lagun baino gehiago etxe berean. Baldin badago haur bat tope onditzen da bizket, eta 15.000 euro arte irabazten aldugu, eta hala ere eskubidea izan. Eta baldin badire bi ume etxean, orduan topea zehaztu da 18.718 eurotan. Horren arabera. Eta gero hori eskubide izateko. Eta eskubidea izanik, gero legeak hor ikusten ditu deskontu batzuk. 128koa, 140koa edo 150koa. Tope horiek kalkulatzen dire diru sarreren arabera. Adibidez, legeak eratzen vulnerable severo delakoak. Hau da, IPREMaren 150 ez bada llegatzen gure diru sarrera, orduan izan den gara, kategoria hortan sartuko gara, eta orduan 150ko deskontua egin digute gure fakturan. Badaude are egoera larriagon dagoen jendea, ze badago jendea vulnerable severo izanik, beharra handia izanik, gainera gizarte zerbitzuen laguntza hartzen duena. Kasoetan ere deskontu handixeago izaten da. Gero zenbakitan ez galtzeko eta nik uste dut idea hartu behar dugula eta jakin bizket zein duten eskubidea eta hor tramo batzuk bat daudela, gutieneko deskontua dela 128koa eta gehienezkoa 150koa. Eta hor tarte hortan diru sarreren arabera eta etxan dagoen lagun kopuruan arabera aplikatzen direla. Erran behar dugu, orain, behin eskubidea izan da, aplikatuko digutela, baina bi urten buruan gure egoera berrikusiko dela. Berriz ere gure eskari egin beharko duela bi urten buruen. Berriz ere gure diru sarreren dokumentu guztiak eskatuko dizkigute, gu justifikatzeko eskubidea bat dugula, eta zenbateko deskontu egin behar diguten azaltzeko. Eta hola bada, berriz ere, derechoi berrituko da, eta bertze bi urtez deskontori aplikatuko digute. Ez dago horien arte bezala, horien arte derecho zuenai aplikatzen zioten etengabe. Nola eskatu behar da bono sozial hori? Bono sozial delako hori eskatzen da telefonoz, internetez, kartaz. Gu jendei erraten diogu, idatzi zeiteko beti, ez telefonoz. Badago jendea etortzen denak, eskaera egin eta ez diotelako aplikatzen. Eta baina erantzunik ez dago, ez dakigu zergatik ez dute aplikatzen. Idatziz egiten baldin badugu, beti hor justifikante bat izanen dugu, jakin dugu noiz egin gure eskaera, eta zetz erraten baldin badigute zergatik erraten dute, zetz idatziz erantzunen digute. Erosona da internetez eskatzea, internetez eskatzen baldin badugu gero etxera bialiko dizkigute paper batzuk bete behar ditugunak, paper horiekin batera gero ere hainbat dokumento biali beharko dugu, eta dena ongi, orduan konpainia hasiko da aplikatzen bono sozial. Erran behar dugu ere, bono sozial eskatzeko guk etxean izan behar dugula kontratatua tarifa regulatua. Eta hori arrazio importantea da, egun merkatuan badugu tarifa regulatu delako hori, tarifa horren prezioa gobernuak ezartzen duen formula baten arabera kalkulatzen da lehengo tarifen ordezkoa, baina aparte ere baitugu tarifa libreak. Tarifa libre duenak ez du deretxorik bono sozial kontratatzeko. Ordan lehenbizi hartu behar dugu tarifa regulatua eta gero bono sozial eskatu. Probestuko dut errateko, tarifa regulatu hori dela denetan egun merkeena. Hortaz, eta bono sozial izateko eskubidea izan gabe ere, konbini zaigula tarifa regulatu hori hartzea.
Eta tira, gero legeak erraten du, bakizu konpainiak etengabe kanpainak egiten dituztela kontatu berriak egiteko, etxez etxe ibiltzen dire, telefonoz deitzen dute etxera. Konpainiak derrigorrez konsumitzaileei erran behar diote, tarifa libre bat hartu ezkero, derecho galduko dutela bono sozial hori kontratatzeko. Eta baldin bat zinun bono sozial, orduan galduko duzuela bono sozial hori. Hori, derrigorrez, erran behar diote konsumitzaileei eta konsumitzaileak firmatu hori informazio hori jaso duela. Kasu eman, hori sartuko dute kontratuan klausula letra txikiakin klausula batean, eta jendea firmatuko du, jendeak firmatzen ditu kontratu horiek irakurri gabe, eta orduan jendeak sinatuko du hori jakin gabe. Baina, beti hemen iratxetik beti erran dugu, beti gomendatu dugu tarifa regulatori kontratatzea, beti, nahiz abono sozial kontratatzeko eskubiderik izan, eta gero, tarifa hori izan eta eskubidea duena bono sozial eskatzeko, diru sarrerak urriak direlako, orduan eskatu dezala. Hori da. Eta, gero erran dugu, eta nik uste importantea dela, hori da importante, aipatu nahi nuena, baina erran dugu, lege berri horrek, urritik indarrean dagona, faktura ez ordainduta konpainiak, ez ordaintzagatik konpainiak argia moztuko badu, prozedura hori guzia aldatu duela. Eta lege honek bilatu duela, diru gutxi duen jendea, bestea gixago. Labur erranen dugu, konpainia batek ez duela argindarra mozten al, faktura bat ez ordaintzagatik. Ez bada, faktura bidali duelako etxera, gero eta modu fehazientean, da konstantzia utzita, erraten digulako ez badu ordaintzen moztuko dutela, noiz moztuko duten, eta gero moztu baino lehen ere, 7 egun edo 10 egun lehenago ere, karta bat bidali beharko digula. Eta hori erraten dut, ze haunitzetan, konpainiek, argia mozten dute hori denein gabe. Batzutan, soilik, fallo bat gertatu delako, eta bankuak ez duelako ordaindu faktura hori, eta haunitzetan, lako erreklamazioak etortzen zaizkigu, orduan, jakin behar dugu, konpainia batek ez duela argindarra mozten nola nahi, abisori gabe eta ados gabe. Gainera, bono sozial baldin baduzu, orduan, aukera baldin badu konpainiak 2 hilabete pastuta argindarra mozteko ez badu gordentzen, bono sozial duenai, 4 hilabeteko epea eman beharko dio. Hori aldatzen da bizket, eta lege berri horrek aldatu du, eta, babes gehiago eskaintzen dio, diru ez duenai. Eta zer gertatuko litzateke hori bete gabe argia mozten baldin badu? Guk lakoetan kalte ordaina reklamatzen digu konpainiai, ez badago justifikatoa, ez badago abiso hori ez badigute egin, iruditzen zaigu konsumitzaileak ez duela aukerarik izan, jakiteko faktura hori ordaindu gabe zegoela, egoera hortan zegoela, funtsan ordaindu bartzen faktura hori ordaintzeko, eta azkenean etena saiesteko. Eten horiek, honitzetan, kalte hondiak ekartzen dituzte, janari galtzen delako, kalderari gabe, kalefazio gabe galditzen garelako etxean, sukaldera erabili ezinean egoten gara egun horietan, orduan, olakotan konsumitzaileak, erreklamatzeko eskubidea dudik gabe. Alde batera utzita, bestalde operadorak 4G deiturikoa garatzen ari dira, ez dute? Eta nola eragiten du horrek? Horren berri eman egin gaur, erabat gai berria da guretako, baina hasi da jende atortzen iratxera, keju, ze telebista ikusteko arazoak izan ditu azken aldi honetan, edo eta
telebista ikusi ez, eta tekniko batei deitu zioten, hori konpontzeko eta teknikoa sekulako faktura kobratu die, eta gero jakin dute eskubidea bazutela operadorei erreklamatzeko, eta ordan jendea sarretorri da, azalduko dugu bizket hori zer gertatu den. Gaia nahiko erresa da, ulertzeko. Egungo telefono konpainie hasi dire erabiltzen teknologia berri bat, 4G deitzen dena, eta honek erabiltzen du, telebistek erabiltzen duten frekuentzia bera, eta orduan batzutan eragiten du hortan, eta zenbait tokitan telebista ikusteko arazoa badute. Zer gertatzen da? Hori aurreikusia dago dena, operadoreak hastekoa zirela teknologia hori erabiltzen, eta horrek ondorioak ekarriko zituela, eta horregatik eta zuten araudi bat, lege bat, eta lege honek erraten du operadorek, teknologia hori garatuko duten operadorek, garatuko duten tokitan jendai erran behar diotela. Haizue, garatu behar dugu teknologia hori, eta akaso batzuek arazo izanen duzu gero telebista ikusteko. Lehenbizi, bete behar hori ezarri zaie operadorei. Baina ez dute bete egin, horregatik jendea topo indu arazoiekin jakin gabe nondik etortzen ziren. Baina hori obligazioi badute operadorek. Eta gero, azaldu, halako kasutan jendeak zer egin behar duen. Zer egin behar du jendeak? Operadorei erran, telebista gaizki ikusten duela, ze operadora bere gain hartu behar du telebista ongi ikusteko gastua. Normalean filtro txiki bat batu behar dute antenan, gu telebista ongi ikusteko eta hori nahiko izaten da. Baina, horrek badu koste bat, eta kaltetua ez du ordaindu behar, baizik, teknologia hori edatuta arazoa eragin duena. Hori da jakin behar duguna. Horta, ze jakin behar dugu? Bapaten hasten baldin bagara, telebista gaizki ikusten, eta nahiz da operadorek guri karta hori ez diguten helarazi, erran bezala, kasu guztietan ez dutelako egin, gu badugula modua jakiteko horregatik gertatu den. Eta orduan, zein dute, martxan bat dute sistema bat, hortarako, jakiteko. Orduan, alde batetik telefono bat, 90833 telefonoa dugu, gu deitzeko eta jakiteko gure etxen inguruan teknologia hori datu duten, eta hori den arrazoia gu telebista gaizki ikusteko, edo badago formulario bat interneten, web horri batean, www.llega llega@zortziehun.es, osartuta, aukera izanen dugu jakiteko gure etxen inguruan ere teknologia hori edatu duten. Hala ere, zalantza baldin badugu, aukera badugu formulario hori betetzeko eta bialtzeko. Eta hortik, erantzunen digute, hilabete bat badute erantzuteko guri eta errateko baietz, edo ezetz horregatik gertatu den arazoa. Ez bagaude ados erantzunakin, edo ez dakit, antenista batei deitu eta joten baldin badu antenista eta erraten baldin badu horregatik gertatu dela, guk keja bat edo reklamazio bat aurkezteko aukera izanen dugu, non eta energia ministerioan. Hortako ere, web horri bat zabaldu dute, eta aukera izanen dugu hori reklamazio hori egiteko. Baina, funtsean, batzuek, arazo topatu dituztela telebista ikusteko, arazo horiek hortik etorri direla, ez beti, edo batzutan gertatu dira, operadorak guri errangabe hori gertatuko zela, teknologia hori garatu dutelako gure etxe inguru hortan, eta, holakotan, konsumitzaileak eskubide hori baduela alde batetik. Antena moldatzeko edo egokitzeko, baina operadorak ordainduta,
eta gero eta hori dena ez badute egin, eskubidea badugula erreklamazio bat egiteko, eta hortarako web orri bat badagoela, telefono bat badagoela, eta behar duena, hor dago iratxe, eta behar duena gure laguntza eskatzen aldo bai. Hori dena egiteko. Primeran, orduan saloa ikusteko arazorik baldin badukate, agian horregatik da. Agian bai, agian bai. Mila esker, Mikel, beti bezala. Venga, ez horregatik. Eta hurrengo arte. Apa, jo.